Egunon, eta eskerrik asko 2024ko Iberdrola Museo programaren hitzaldi zikloaren bigarren saio honetara etortzeagatik. Joan den astean, nire lankide Laurak hasi zuen bezala, orain jarraituko dugu margolan eta eskulturen gainean egindako kontserbazio eta zaharberritze tratamenduak azpimarratzen. Mari Jose komentatu duen bezala, azken hilabetetan egindako eskuhartze ugarien artean, bai museoaren bildumaren parte diren artelanetan, bai aldi baterako erakusketetan parte hartu duten kanpoko margolanetan, hurrengo hauek bereizkiko ditugu. Iaztik museoan dugun margolan batekin hasiko gara. Antonio de Gezalak 1922ko azaroan margotutako tranbien arteko talka areatzan hain zuzen. Izan ere, artelana gure bildumaren parte izatera pasa zen familiarena zen funts zabalaren zati bat da, kasu honetan eroskata baten bidez. Arriaga antzokiaren aurrean, hainbat ibilgailuk talka egiten duten unea irudikatzen duen mihise gaineko olioa da. Berezitasun bezala, artistak berak euskarrian karratu bat ebakizuela dauka. Margolanaren atzealdean azetatu garden bat eta beltzez margotutako paper testuradun bat jarri zituelarik. Autobeltzaren atzeko leihoa irudikatzeko. Nabarmenekoa da, halaber, konposizioaren goiko aldean ikusten ditugun kableak burutzeko modua. Olioaren gainean esgrafiatuta baleude bezala. Pintura oraindik lehortu gabe zegoenean. Hau guztia, Gezalan nagusi ziren jakin min sortzailearen eta esperimentazio etengabearen erakusgarri dira. Materialen analisiei esker, badakigu margolana liozuntzez osatutako bilbe eta kotoizko irazkia duen mihise baten gainean margotu zela. Hain zuzen ere, irudi mikroskopiko honetan, kotoizuntzak nola apur bat bihurritutak dauden ikusten dugu. Hemen. Bestalde, hartutako laginen estratigrafiei esker, badakigu pintura, batez ere, beruntxuriz eta igeltsuz osatutako prestaketa geruza txuri baten gainean egindako olioa dela. Honi lotuta, garrantzitsua da adieraztea, begi hutsez ikusten ez diren arren, analiziei esker, jaboi metalikoak antzeman direla margo geruzetan. Jaboi metalikoak, pigmentu batzuetan dauden ioi metalikoen eta aglutinatzailearen gantz azidoen arteko erreakzio kimikoaren ondorioz sortzen dira. Eta kasu honetan, badirudi pinturan zink txuria egoteak sustatzen dituela. Analiziei esker ere, segurasko antzinazko berniz batetik datozen kolofonia erretxinaren arrastoak ikusi dira margo gainazalean, eta erretxina akrilikoaren geruzafin bat halaber. Azken horrek, margolana iraganean gutxienez behin esku hartu zela adierazten digu. Baieztapen hori egiteko, mihisearen bastidorea artelanaren jatorrizkoa ez dela kontuan hartu dugu ere. Zaharberritze tratamendua, obraren atzealdean pilatutako gainazaleko zikinkeriaren garbiketarekin hasi genuen. Ondoren, bereziki hautsez eta nikotinaz osatuta zegoen margo geruzen gaineko zikinkeria garbitzen jarraitu genuen. Garbiketa hau, triamoniozko zitratoz prestatutako ur disoluzio batekin burutu zen. Aipatu dugun bezala, ezenako auto baten leihoa irudikatzeko, Gezalak zuzenean karratu bat moztu zuen mihisean, eta honi azetato bat eta kartoi batetara itsatsitako kolore beltzezko paper bat atxikitu zituen. Muntaketa hau, txarto zegoen erantzia margolanaren atzealdean, eta 2022an, kuadroa oraindik gure bildumaren parte ez zenean, baina BBKTak erakusketan parte hartu zuenean, lineko zinta itsaskorrarekin lehiatin jafinkatu ahal izan genuen. Oraingoan ordea, artelanarekin sakonago lan egin ahal izan dugunean, mihisearen atzealdean geratzen ziren kartoizko bigarren mailako euskarriaren hondakinak agar-agar bidez kendu ahal izan dira. Halaber, paper testuraduna itsatsita zegoen kartoitik bereiztea erabaki zen, deformatuta eta zahartua baitzegoen. Honen ordez, kartoi neutro bat jartzen. Azkenik, azetotoa garbitu ondoren, pinturak bezala nikotinaz estalita baitzegoen, leihoaren zatiak lineko kotoizko zintarekin muntatu dira berriro. Zinta hau neutroa eta itzulgarritasun handia bai dauka. Zaharberritze tratamendua,
iztukatzea, gamblin berniz kolorekin egindako berrezartzi kromatikoekin eta erregal zerretxinazko berniz geruza arin baten aplikazioarekin amaitu zen. Horrela zegoen margolana zaharberritu aurretik eta horrela gelditu da ondoren. Gezalarekin jarraituz, iaz erositako beste margolanetako bat Eloisa Ginea de Gezalaren primerako erretratua da. Artistaren lehen emaztea ezin kontahala aldiz irudikatuko zuena. Kasu honetan, 1916an margotua, ortogonaltasunetik ihes egiten duen formatu bat aukeratu zuen Gezalak. Artistak berak bastidorea horrela egiteko agindua eman baitzuen. Honek diseinuan eta egurgintzan interesa zuela adieraztera ematen digu. Izan ere, artelan honen pinuzko markoa ere berak diseinatu zuen, baita oraindik museoaren lehenengo solairuan ikusi ditzazkegun beste marko eta altzari batzuk ere. Margolan honetan, azpimarratzekoa da beste gauza bat. Prestakina euskarriaren atzealdean dagoela, non margolariak egindako zirriborro batzuk begietsi ditzazkegun. Baita bere monograma eta pinturaren izenburua eta gauzatze data ere. Teknikari dagokionez, beruntxuria eta zink-txuria nagusi dituen oinarri oliotsuko prestaketa geruza fin baten gainean oso modu enpastatuan zabaldutako olioa dela esan dezakegu. Bere bat, garrantzitsua da azpimarratzea, prestaketa hau tarte askotan ez dela ageri. Alabaina, horrela, artistak euskarriaren ehundunarekin jolasten du. Ari oso lodiekin osatutako bilbe, estua konposizioan bertan txertatuz, pinturari plastikotasun handiagoa emateko. Itxura sakar hori dela eta, olioa kalamuzko edo jutezko oihal baten gainean ekintzela pentsatu daiteken arren, analiziei esker, euskarria liozko zuntzez osatuta dagoela jakin dugu. Mikroskopiak ateratako argazki hauetan erraz bereizi ditzazkegu, hauek zuntzetan zehar ikusten diren noduloi esker. Hemen adibidez, hauek. Bestalde, eta tranbien arteko talkarekin gertatu zen bezala, jaboi metalikoak ikusi dira maila mikroskopioan margo geruzetan. Berriz ere, geruza piktoriko guztietan agere den zink zuriari lotuak. Gainazaleko geruzan kolofonia erretxinaren hondakin batzuk ere ikusi dira. Zaharberritzeari ekin aurretik, eta museoko bildumaren parte izatera pasatzen diren artelan guztiekin prebentzio moduan egiten den bezala, anoxia bidezko desintsektazio tratamendua eraman zen aurrera. Anoxia, inguru kontrolatu batean, oxigenoa kentzean datzan prozedura da. Intsektuen biziraupena ezinezkoa delarik, artelanei kalte egiten ez dien gas batekin ordezkatzeko, nitrogenoa edo argona normalean. Kasu honetan, gainera, agerikoa zen eraso biologikoa, bai markoan eta bai bastidorean. Behin margolana berriro eskuetan izan genuenean, markoa desmuntatu eta egoera hauetan gurekin lan ohi duen zaharberritzaile batek berreskuratu zuen, haserren restaurazioko Pedro Erizek, altzari eta egurrezko egituretan aditua dena. Guk burutu genuen lehen tratamendua, margolanaren gainazaleko zikinkeria geruzaren garbiketa izan zen, ur-disoluzio baten bitartez. Tranbien arteko talkaren kasuan gertatu zen bezala, geruza hau nikotina osatuta zegoen gehien bat. Erraz antzeman dezakeguna, izipuek hartzen duten kolore horiskagatik. Bidean ikusi dezakegun bezala. Garbiketa amaitu ondoren, euskarria bere jatorrizko bastidoretik kendu genuen. Aipatu behar da, misarik tentsioa falta zitzaiola eta kontserbazio egoera ahulean zegoela. Hainbat deformazioarekin eta perimetroan zenbait haustura eta materia hutsekin. Behar bezala lanean ari ez ziren perimetroko muntaketa grapek eta misiaren aldean sendotzeko erabili ziren oihal zerarrezinazko adabakiek, agerian uzten zuten bezala, koadroa aurretik zaharberritua izan zen. Berehala, antzeman genuen, esandako adabakiak erraz hausten zirela eta kasu batzuetan ez zeudela ondo erantziak, beraz arazorik gabe kendu genituen. Une honetan ikusi genuen ere, xilofagoek sortutako zerrauts asko zegoela misiaren eta bastidorearen artean pilatuta. Ikusi genuen baita, aipatu dugun zaharberritze tratamendu horretan bastidore alderantziz muntatu zela, hau da, aurpegia barruraka. Buelta ematean, aspaldiko erakusketa baten etiketa aurkitu genuen.
eta egurretik bereizi, igestu eta kapsulatu genuen, bere kontserbazioa ziurtatzeko. Bestalde, mihizea bastidoretik kentzeak euskarriaren atzealdea behar bezala garbitzea erraztu zigun. Lehenik zerrautsa xurgatuz eta ondoren gainazal osoa kautxu vulkanizatuzko gomekin errepasatuz. Momentu honetan, hezetasun eta pisu kontrolatuaren bitartez mihizaren deformazioak zuzendu ziren ere. Oraingoan, eta erakusketaren ateirekieraren hurbiltasunagatik genuen lan denbora mugatua zela eta, euskarriaren ingurunearen indartzea eta austuren sendotzea lineko kotoizko zinta itsasgarriarekin egin zen. Mihizea bastidorean hiltzatu ondoren, margo geruzen hutsen iztukuarekin jarraitu genuen, eta berrezartze kromatikoarekin ere, lehenik akuarelarekin eta ondoren gambliz berniz koloreekin. Tratamendua amaitzeko, regalrez erretxinazko berniz geruza arin bat zabaldu zen pinturaren gainean. Eta horrela gelditu zen artelana zaharberritu ondoren. Jarraian, aurten aurkeztuko dugun eskultura bakarrari buruz hitz egingo dugu. Jose Abad Kanariarrak 1976an sortu zuen pieza bati buruz hain zuzen ere. Azkeneko gizonak, 1970an artistak egindako dohaintza bati esker da museoaren bildumaren parte, eta burdin forjatuz eta gero margotuz egina dago. 2004 urteaz geroztik, aldi baterako gordailu gisa dago ikusgai Euskalduna Jauregian. Eta museoko zerberritzaile saietik, gure bildumaren zati txiki bat gordeta duten erakundetara egiten ditugun aldian behingo bizitetako batean, momentura arte ezagutzen ez genuen gorabehera bat gertatu zela ikusi genuen. Eskulturaren goiko aldeko pieza beltza multzotik aske zegoen eta argi eta garbi berea etzen leku batean ipinita. Seguruenik, soldadura originalak oso ahulduak zeudelako gertatu zen hori. Pieza behin-behinean finkatu eta lehen museora ekarri genuen, hemen xehetasun handiagoz aztertu ahal izateko. Zaharberritze proposamena erabaki ondoren, lehenengo urratsetako bat artistarekin harremanetan jartzea izan zen, gertatutakoaren berri eman eta irudi batzuk eta esku hartze proposamena helarazteko. Bere oniritziarekin hasi ginen lanean. Lehenengo, bereziki piezan arteko zokoetan pilatuta zegoen gainazaleko zikinkeria garbitzen, hasieran lehorrean eta ondoren pH6 balioko disoluzio indarketzaile batekin, berehala lehortuta ezetasuna burdinari eragin ez zaion. Hurrengo pausoa, eskultura horrelako lan motak egin behar ditugunean izan ohi dugun lantekira eramatea zen, hirukote errementerira alegia. Bertan, museoko teknikari batek gainberegiratuta, pieza soltea jatorrizko kokalekuan soldatu zen berriro, eta hauskorrak zeuden soldadura zahar batzuk ziurtatu ziren ere. Tratamendua amaitzeko, museora itzultzean soldadura berrien inguruak garbitu ziren. Kolore hutsetan urroinarrizko Titan Lux inprimazio geruza bat zabaldu zen, eta berrezartze kromatikoak Gamblin berniz kolorekin egin ziren. Eta azkenean, horrela ikusiko genituzke eskulturaren lau aldeak zaharberritze prozesua eta gero. Orain, Jose Antonio Sistiagaren mihize gaineko olioaren kontserbazio eta zaharberritze prozesu luze eta konplexuaz hitz egingo dugu. Artistak berak margolanaren atzealdean adierazi zuen bezala, Fraternalia 1971 urtean margotu zuen Hondarribian, eta Sistiagak mugimendua eta energia kolorea eta pintzelkada automatiko moduko keinuaren bitartez irudikatzeko erakusten zuen interesaren adibide garbia da. Materialen analiziei esker, margolana liozko mihize baten gainean egin zela egiaztatu ahal izan dugu. Elastikotasun propietate oso onak dituena zaharberritze prozesuan baieztatu izan ahal dugun bezala. Hala ere, pieza oso kontserbazio egoera desegokian iritsi zen museora. Mihizeak tentsio falta zuen, eta arraseko argiarekin ikuskatuta, hainbat kolpe eta deformazio nabarmentzen ziren euskarrian. Baita bastidore markak ere bereziki mihizearen beheko aldean ikusgai. Gainera, badakigu margolana aldez aurretik behin gutxienez bastidoretik kendu egin zela. Perimetro osoak mihizearen aurreko muntaketaren ohiko hiltze eta grapa azarren zuloak baitzituen. Zulo horiek guztiek
Euskarrian ikusten ziren beste huts handiago ez gain, kolokan jartzen zuten margolanaren egonkortasuna. Bestalde, konposizioak bastidorarekiko ortogonaltasuna mantentzen ez zuela begiatxi genuen ere. Hau da, perimetroko pinturaren zati bat, margolanaren aurreko aldearen alboetan ikusten zela argi eta garbi. Hemen adibidez, edo hemen. Analizien arabera, jakin dugu ere, pintura prestaketa txuriko hainbat geruzen gainean zabaldutako olioa dela. Konposizioaren eskuinaldeko kolore eremu handien kasuetan gainera, begi hutsez ikusi daiteke margoa aurreko beste pintura geruza baten gainean zabaldu zela. Hori laranxka baten gainean berdearen kasuan, eta hori argiago baten gainean horiaren kasuan. Ez dakigu hau artistaren damu bat den edo aitzitik baliabide sortzaile bat, baina bi kolore horiek beraien azpiko geruzarekiko itsaspen oso txarra dute. Altxamendu ugariekin, non toki askotan polikromiaren goiko geruza horren hutsak sortu diren. Era berean, margolanaren gainazalean hainbat urradura, pitzadura eta huts ikusi ziren. Hauetako batzuk aspaldi egindako esku hartze batean birpintatu zirenak, gaur egun kolorez erabat eraldatuta dauden ur margoekin. Artelanak beste tratamentu zahar batzuk zituen ere. Hala nola, denborarekin inguruko eremua plastifikatu duten polikromiaren altxaketen sentotzeak. Era berean, mota ezberdineko orban ugari ikusten ziren, gainazaleko jalginak, isuriketak, zipristinak eta proiekzio orban txikiak. Hauek bereziki berde ilunaren eremuan. Puntu beltz txiki eta orban txuriskak antzematen ziren baita ere, batez ere kolore berde argiaren gainean. Hauek gainazalera igo diren jaboi metalikoak izan daitezkela pentsarazten digute. Lehenago esagun dugun bezala, pigmentuetan dauden ioi metalikoen eta aglutinatzailearen gantz azidoen arteko erreakzioagatik sortzen direnak, eta margolanaren gainazalean morfologia ezberdineko orbanak sortu ditzazketenak. Saponifikazio honek, ikusi ditugun gainontzeko narriadurikin batera, margolanaren ulermen zuzena guztiz nahazten zuten. Hortaz, argitzegoen kontserbazio eta azarberritze tratamendu sakona burutu behar genuela. Margo geruza metilzelulosarekin sendotu eta pH eta eroankortasun neurriak hartu eta gero, tratamendua margoaren gainean zegoen zikinkeria geruzaren garbiketarekin hasi zen. Disolbagarritasun lehen proba batzuk egin ziren eta koloreek urarekiko duten sentikortasun handia berretsi genuen, batez ere horiaren kasuan. Ziztiagaren neurri handiko beste olio bat zarberritu genuenean ere arazo hori aurkitu genuen. Bizi ekintza omenaldia gure arbasoei hain zuzen ere, 2002ko Iberdrola programan esku hartua. Uste dugu, agian, koloreek duten sentiberatasun hori artistak margotzeko mediumen bat erabili zezalako eman daitekela, edo behar bada, olioaren aglutinatzailea gehiegi xurgatzen zuten paletak erabiltzen zituelako. Genituen aukerak aztertu eta proba ugari egin ondoren, margolana ur destilatuarekin besterik ez garbitzea erabaki genuen. Aldez aurretik, deboz ziklometikonazko geruza bat aplikatuz urarekiko sentikorrak ziren eremuetan. Ziklometikona, silikonatu bezala ezagutzen diren disolbatzaile familia baten parte da. Disolbatzaile horiek oso lurrunketa motela dute, eta urarekiko oso sentikorrak diren materialak garbitzeko aukera ematen dute. Hauen gainazala babestuz. Gainazaleko zinkikeria kentzeaz gain, hutsak estaltzen zituen birpinturak ere kendu ziren, eta sendotze zaharren hondakinak mekanikoki kentzen hasi ginen ere. Prozesu horren onderen, misea bastidoretik desmontatu zen. Euskarria egonkortzen hasi ahal izateko. Une honetan, egurrezko egituraren beheko eskuineko ertza hautsita zegoela ikusi genuen. Baita tamaina handiko intsektu xilofagoen zulo batzuk izituela ere. Hauek, misa eta bastidoraren artean pilatuta zegoen zerrauts asko sortu zutelarik. Gainera, egurra sendotzeko erabilitako polivinil azetatoa zirudien hondakinetan onddoak antzematen ziren. Guzti honek, bastidorak zituen propietate mekaniko eskasei gehitua, egitura neurrira egindako beste bastidore berri batekin ordezkatzea eragin zuen. Bitartean, misaren atzealdean zegoen zikinkeria garbiketa mekanikoa egin genuen.
Baita, euskarriaren deformazioa handien zuzenketa eta perimetroaren lauketa ere, hezetasun eta presioa kontrolatua ezarrita. Perimetroaren muntaketa arrastroak zuzentzeko gainera, espatula termikoarekin temperatura modu mugatuan ezarri genuen ere. Une honetan, halaber, mihisearen perimetroaren hausturak eta zuloak konpondu ziren, jatorrizko euskarriaren dentsitate antzekoa zuen oihal bat poliamidarekin harien arteko soldadura bidez txertatuz. Gainazeleko zinkinkeria urdestilatuarekin garbitzeak oso ondo funtzionatu zuen arren, baina prestaketa txuriko gainazalak apur bat horixak nabarmentzi ziren oraindik. Hori dela eta, mihizea buruz gogora zegoenean, beste proba batzuk egin genituen garbik eta material berri batekin. Florentziako Unibertsitatean garatutako nanogelekin alegia. Produktu hauek disolbatzaile ezberdinen garraio gisa funtzionatzen dute. Kasu honetan, ur destilatua besterik ez genuen erabili, eta nanoteknologiaz baliatzen dira, jartzen diren gainazalean daramaten likidoaren eragina kontrolatu eta murrizteko. Horrela, eta irudietan asko nabarmentzen ez den arren, margolanaren garbiketaren behateratzea lortu genuen. Azkenik, mihizea konposizioari perpendikulartasuna itzuli ondoren izango zituen neurrien arabera eskatu genuen bastidore berrian muntatu genuen. Ezkerreko irudian, margolanaren jatorrizko perimetroa markatzeko zintalerro batzuk bota genituela ikusten dugu. Oraindik ere, euskarriak zituen deformazio txikiak hezetasuna eta xafla malgu imantatuekin sortutako presioaren bitartez zuzendu ziren. Tratamendua, iztukatzearekin eta gamblin berniz koloreekin hutsak eta urradurak kromatikoki berrezartzen bukatu zen. Gabriel Ramos Urangak 1971 eta 1972 bitartean, Armintzako arrantzale berria tabernarako egindako 2 piezaz osatutako olioa okumezko kontratxapatu honetan egindako kontserbazio eta zaharberritze tratamenduaz hitz egiten jarraituko dugu orain. Ordutik tabernan zeuden, eta aurreko jabeek lokala eskualdatu nahi izan da museoarekin harremanetan jarri ziren dohaintza bat egiteko. Artelana, lehenengo bere jatorrizko kokapenean aztertu zena, horma pintura baten moduan funtzionatzen zuen, eta tabernako barrera antzeko paretan ipina zegoen. Bi panelak, ezkerrekoak lehenengoa baino gutxi gora bera 40 zentimetro luzeagoa zena, egurrezko marko moduko egitura batez inguratuak zeuden, eta bigarren mailako euskarri batetara oso erdoilduak zeuden metalezko puntekin finkatuak. Desmuntatu zirenean, argi ikusi zen artelana paretarekin kontaktuan egoteagatik jasan zuen hezetasun handiak, bi atzekaldetan onjoen ugaltzeari bai eta euskarriak osatzen zituzten okume xaflak partzialki bereizteari ere lagundu zuela. Ezkerreko panelaren kasuan, gainera, arrantzaleak portuan irudikatzen dituena, xafla hauek lotzen zituen itsaspen ahalmenaren falta hori askoz nabarmenagoa zen. Margo geruza pitzatu zuelarik ere. Piezak museora ekarri genitunean, lehenengo pausoa atzealdean ur-alkohol nahasketa bat lurruntzea izan zen, eraso biologikoa ez ugarritzeko, eta jarraian, hezetasuna gehien erasandako okume xaflak kendu ziren. Ondoren, eta aste batzuetan zehar, euskarrien hezetasun erlatiboaren trantsizio kontrolatu bat egin zen. Hasieran, jatorrizko ingurunearen hezetasun baldintzak berdintzen, pixkanaka museoaren ingurumen baldintzetara iritsi arte. Margolana engonkortuta, xehetasun handiagoz aztertu ahal izan zenean, euskarriek zeukaten kontserbazio egoera desegokia nabarmendu egin zen, batez ere ezkerreko panelean, non kontratxapatuaren xafla guztiak deformatuak eta elkarrengandik askatuak zeuden. Bereziki euskarriaren beheko aldean, margotuta dagoen txapatik tiraka eta plantxa hori pitzatzen. Kasu honetan, berreskuratzea ezinezkoa zela ikusita, egur hori beste euskarri batekin ordezkatzea erabaki zen. Horren esku hartze delikatuaren aurrean, lehen urratsa margo geruza osoa paper japoniar eta metilzelulosarekin babestea izan zen. Atzealdetik segurtasun handiagoz lan egin ahal izateko. Horrela, espatula, gubia eta bisturien laguntzaz eta zenbait puntuetan temperatura kontrolatua erabiliz, bananduta zeuden okume xafla guztiak kendu ahal izan ziren,
ebaki zuzen eta garbien bidez ingerada laukitu bat sortzen. Aldi berean, txapen artean pilatutako zikinkeria jalkinak ura eta alkohol nahasketa batekin garbitu ziren. Eta euskarriaren tentsioak leuntzeko eta ondorengo lautzea errazteko, momentu oro pisua jarri zen ere argazkietan ikusi dugun bezala. Panelaren goiko aldean, egurrezko xaflak elkarri hobeto itxatxita zeuden tokian, plantxa guztiak bi izan ezik kendu ziren, margotutakoa eta horren ondorengoa. Beraz, kontuan hartuta xafla bakoitzak 2 milimetroko lodiera zutela, eremu horretan maila 4 milimetrokoa zen guztira. Panelaren beheko aldean, ordea, ezetasunak gehien erasandako eremuan, egurrezko xafla guztiak kendu ziren margotutakoa dagoen 2 milimetroko plantxa bakarrik utzita. Jarraian, orain biztan zeuden barne xafla horien gainazala sandotu genuen. Pitzadura nabarmenenak lineko paperezko zinta itxaskor neutroarekin ziurtatu ziren. Eta xaflen arteko utxuneak eta plantxak bereizteko prozesuan halabeharrez gertatu ziren gubia markak araldite egurrerako erretxina epoxikoarekin berdindu ziren. Ondoren, euskarriaren beheko aldea goikoaren maila berdinean jartzeko, esan bezala, une horretan atzealdeko gainentzekotik 2 milimetro berago baitzegoen, lodiara bereko urki xafla bat txertatu genuen. Aukera honekin jo genuen, bi egurrek antzeko propietate mekanikoak dituztelako, eta ezinezkoa izan zelako 2 milimetroko okume xafla bat aurkitzea. Txertaketa hutsaren formari jarraituz ebakitako bi xaflekin egin zen, bata bestearen jarraian polivinila azetoatoarekin itxatxiak. Azkenik, piezaren jatorrizko lodiera bera lortzeko 7 milimetroko oraingoan bain okumezko kontratxapatu bat itxatxi zen, atzealdean polivinila azetoatoarekin ere. Lehen panelearen kasuan, arrantzaleak itsasoan irudikatzen dituenak, euskarriaren esku hartzea asko zerresagoa izan zen, egurra ez zegoelako hain kaltetuta. Hemen, okumezko kontratxapatuaren lehenengo bi geruzen zati bat bakarrik kendu genuen. Mekanikoki, espatula eta bisturiekin beste panelean bezala, ingerada laukitu bat sortuz. Aldi berean ere, xaflen arteko zinkinkeria jalkinak eta ura eta alkoholarekin garbitu ziren. Margo geruzen kontserbazio egoerari dagokionez, bi panelek zikinkeria geruza fina zuten gainazalean, baita orban ugari, hainbat motatako sustantzien jalkinak eta taberna batean horren beste urte egon izanaren berezko isuriketak. Lehen piezaren margo geruzen gainean urradura ugari ikusten ziren, ziurrenik margolana laneremutik hain gertu egoteak eragindakoak. Bigarren panelari dagokionez, ordea, pinturak zituen kalte nagusiek ezetasunak euskarrian eragindako pitzadurekin zuten lotura handiagoa. Arrantzaleak portuan dauden paneleko geruza piktorikoaren zaharberritze prozesutik hasita, euskarria egonkortu eta gero, lehen pausoa babesteko itxatxi zen japoniar papera kentzea izan zen. Disolbagarritasun probak egin ondoren, gainazaleko zikinkeria ur destilatuarekin garbitu zen. Zenbait eremutan triamoniozko zitratozko ur disoluzio batekin birbasatzen. Eta jalkinak, bisturi batekin mekanikoki kentzen. Lehenengo panelari dagokionez, disolbagarritasun proben emaitzak egokiak ez zirenez izan, margolanaren gainazala ez garbitzea erabaki zen. Hala ere, gainazaleko orban eta jalkin txikiak bai mekanikoki kendu zirela bisturiarekin. Hurrengo urratsa, bi panelak iztukatzea izan zen, eta bi kasuetan, tratamendua gamblin berniz kolorekin egindako hutsen berrezartze kromatikoarekin bukatu zen. Era berean, urradurak eta kendu ezin izan ziren beste orban batzuk ere gamblinekin sortutako lausodurekin berrezarri ziren. Azkenik, horrela geratu ziren margolanak zaharberritu ondoren. Bukatzeko, garai hartan Ignacio Zuloaga gazteak 1883 eta 1884 urteen inguruan Parisen margotu zuen Erik Satiren erretratuan egindako zaharberritze tratamendua sarituko gara. Mise gaineko olio hau, Begoña Maria Azkuek utzitako legatuari esker erosi ahal izan genuen 2023 urtearen amaieran.
baina 2019an jada museoan egon zen margolariari eskainitako atzera begiradako erakusketan. Pintura, seguruenik, liozkoa den oihalfin baten gainean egin zen, eta euskarriaren atzealdean ikusten zen den zigiluak adierazten duen bezala, Zuloagak Parisko artistentzako hornidurak denda batean erosi zuen. Bitxikeri gisa, badakigu Van Goghek margotzeko erabiltzen zituen materialetako batzuk ere toki berdinean erosten zituela. Denbora batez, kale berean bizi izan baitzen bere anaia Teorekin. Misenen kontserbazio egoera oso delikatua zen. Seguru asko ez da hezetasun eta temperatura baldintza egokienetan mantendu. Malgutasun asko galdu duelako eta oso zurruna dagoelako eta usteko erraztasuna erakusten zuelako. Hainbeste da horrela, euskarriak 31 haustura eta huts zituela. Guzti horietatik, 30 aldez aurretik esku hartuak zeuden hainbat metodologia jarraituz. Japoniar paperezko 21 adabaki ikusi daitezke itsasgarri sintetiko batekin itsatxiak, ziurrenik beba filma. Gasa motako ehun batekin egindako 8 adabaki daude. Horietako 5 animali itsasgarri batekin atxikituak eta 3 animali itsasgarri batekin eta itsasgarri sintetiko baten nahasketarekin. Eta animali itsasgarri eta oihalezko grapekin sentotutako urradura bat dago ere. Adabakiekin egindako konponketa guzti hauek deformazioak eragin zituzten misean, argi eta garbi ikusi daitezkeenak begi hutsez. Gainera, margolanak zentimetro bateko inguruko haustura bat zuen ere, konposizioaren goiko aldeko ezkerraldean kokatua. Eta 2019an erakusketa amaitu zenetik, 2023an koadroa museora iritsi zen bitartean gertatu behar izan zena. Guzti honetaz gain, perimetroan zehar metalezko tatxet zehar batzuk sortutako zuloak nabariak ziren, baita hainbat urradura eta huts. Margo geruzei dagokionez, adabakiek sortutako deformazioek nabarmen eraldatzen zuten artelanaren irakurketa. Arraseko argiarekin ateratako irudia hauei esker, errazagoa da ulertzea esaten duguna. Margolanaren atzealdetik igarritako argiarekin egindako azterketarekin, misean dauden huts eta urradura txiki horiek ere ikusten dira. Baita pintura teknika eta behekoa ezkerreko ertzean, artistaren sinadura eta eskaintza. Olioa oraindik lehortu gabe zegoenean, esgrafiatuta balego bezala. Bestalde, argi ultramorearekin egindako analiziari esker, margolanak dituen berrezartze kromatiko guztiak argi eta garbi geratzen dira. Halaber, gainazalak oso modu homogeneoan zabaldutako berniz geruza bat zuela ikusi dezakegu ere. Tratamendua perimetroa inguratzen zuen eta margoaren zati bat estaltzen zuen kraft paper itsaskorreko zintak kentzen hasi genuen. Itsasgarria agarra-agarrarekin bigunduz. Une honetan ikusi genuen margo geruzaren perimetroak kolore huts txikiak baina nabarmenak zituela ere. Hurrengo pausoa, margo geruzaren pH-aren eta eroankortasunaren neurriak hartzea izan zen. Honek lagunduko zigun margolanak zuen gainazaleko zikinkeria geruza garbitzeko erabiliko genuen ur soluzioaren parametroak finkatzen. Kasu honetan, pH 8 balioko disoluzio indargetzaile batekin burutu zen. Eroankortasun balioak lortutako datuen segurtasun tarte barruan zaudelarik. Ondoren, misea bere bastidoretik desmuntatu genuen atzealdean lan egin ahal izateko adabaki zaharrak kentzen. Lehenengo, euskarriaren gainazaleko zikinkeria garbitu zen, lehenik xurgagailuaren bidez eta ondoren kautxu vulkanizatuzko goma batekin. Adabakiak jartzeko erabilitako itsasgarriaren arabera, bakoitza era desberdinean kendu zen. Beba film eta japoniar paperezkoak modu mekanikoan kendu ziren bisturia erabiliz, azkeneko hondakinak kentzeko. Eta itsasgarri organikoa zuten guztiak, lehenik urrepelarekin busti ziren eta gero bisturiarekin kendu ziren. Deformaziorik eragiten ez zuenez, oihalezko grapekin egindako sendotzea mantentzea erabaki zen. Prozesu guzti hau, gainera, euskarriak zituen deformazioen zuzenketarekin batera egin zen, pisua eta ezetasuna ere kontrolatuan erabiliz. Adabaki zaharrak, kendu genituenean, konturatu ginen sendotzen zituzten hausturetako eta hutsetako askok ez zutela horrelako errefortzu handia behar. Eta iraganean egindako sendotze horietako gehienak oraindik ere egonkor jarraitzen zutela. Horrela, garai bateko urradura guztietatik 6 baino ez genituen indartu. Haustura berria sendotzeaz gain.
Lan hau, aritzkako soldadura teknikaren bidez egin zen. Hau da, hariak urratu diren puntu zehatzetan itsasgarri termoplastiko baten gutxieneko kantitate batekin, kasu honetan poliamida hautsa, elkartzean datzan teknikarekin. Egiaztatuta baitago, prozedura honek lotura irmoak izan daitezen beharrezko erresistentzia nahikoa ematen duela, baina euskarritik kanpoko tentsioak gehitu gabe. Misaren perimetroa lineko kotoizko zinta itsaskorrarekin ere indartu genuen, eta azkenik, bere bastidorean muntatu genuen berriro margolana. Tratamendua, beste behin ere, hutsen iztukoarekin amaitu zen. Era berean, adabakiak kentzerakoan ahulagoak ziren antzinazko berrerrezartze kromatikoetan sortutako huts txikiak ere iztukatu ziren. Azkenik, berrezartze kromatikoak gamblin berniz koloreekin burutu ziren. Hauen dizira damar erretxinaz egindako berniz geruzekin bateratuz. Eta horrela gelditu da margolana tratamenduaren ondoren. Hitzaldi hau amaitzeko, azken hilabeteetan museoan egin diren aldi baterako 3 erakusketetan parte hartu duten margolan batzuetan egindako lana hitz egingo dugu labur-labur. Izan ere, kasu honetan behar dituzten artelanak baldintza hoberenetan erakutsi ahal izateko esku hartzen dira. Ekitaldi artearekin hasten bagara, Bilboko Arte Modernoko Museoaren mendeurrena ospatzen zuen erakusketa, bildumako hainbat artelanek osatzen zuten. Kasu honetan, Jan Berkeren 2 emakume biluzik margolanean egindako zarberritzeaz hitz egingo dugu. Mise gaineko olio honetan nabarmentzekoa da prestaketa geruza txuria konposizioaren puntu askotan barneratuta dagoela. Argi ultramorearekin egindako irudi honetan ikusi daiteken bezala. Kontserbazio egoerari dagokionez, margolanak urteetan zehar pilatutako hauts partikulez bereziki osatutako gainazaleko zikinkeria geruza batzuten, bai aurreko aldea eta atzekoa estaltzen zituenak. Hori dela eta, zarberritze prozesua geruza hori garbitzera bideratu zen batik bat. Mekanikoki atzealdean eta margo geruzaren gainean pH 8 balioko disoluzio indargertzaile batekin. Bistan dagoen prestaketaren kasuan, urarekiko oso sentikorra zena, garbiketa borragoma batekin mekanikoki burutu zen. Huts txikiak, iztukatu eta kromatikoki berrezarri ondoren, zarberritze prozesua amaitzeko marko zaharra arinagoa den eta margolanarekin hobeto doan egurrezko batekin ordezkatu zen. Sota familiak, 19. mendearen amaieratik Bilboko eta Getxoko beraien etxeetan bildu zuen antzinako artearen eta arte garaikidearen bilduma zabalari eskainitako erakusketarekin jarraituko dugu orain. Erakusketa hau, osatzen zuten artelanen gainean egindako doitzelanak ugariak izan ziren, baina kasu honetan, Adolfo Giarren formatu txikiko zenbait lanetan egindako eskuhartzeak baino ez ditugu azpimarratuko. Gaur egun bilduma ezberdinetan sakabanatuta dauden arren, guztiek antzinazko berniz geruza bat zuten, oso sartua zegoena, pinturaren koloreak horituz. Guztiek ere, gainazaleko zikinkeria geruza bat zuten, koloreak ere gehiago iuntzen zituena. Horrela, lehenik eta behin, zikinkeria geruza hori disoluzio indargetzaile batekin garbitu genuen, eta ondoren, berniz hartua disolbatzaile organikoen nasketa batekin kendu zen, kasu honetan azetona eta etanola. Amaitzeko, margo geruzaren huts txikien berrezartze materiko eta kromatikoa egin zen. Azkenik, Juan Luis Goenaga margolari gipuzkoarrari, artelan goiztiarrari, eskainitako erakusketaren parte izan ziren margolanetan egindako tratamendu batzuei buruz hitz egingo dugu azkar. Tamaina handiakoak ziren margolan hauetako asko, kalte berberak zituzten. Euskarriaren urradurak eta deformazioak eta margo geruzen hutsak eta pitzadurak. Beraz, egin ziren eskuhartzeak antzekoak ziren. Margolan hauen guztien tamainak zaildu egiten zuen haien maneilua eta tratamendua hori dela eta posizio vertikalean egin behar izan genuen. Horregatik, misen deformazioak bai austurak zeuzkatenak eta baita ez zeuzkatenak kaltetutako gainazalak bustiz eta beharrezko tamainara ebakitako xafla magnetiko malgoekin presioa ezarriz, arrakasta handiz zuzendu ziren, margolanak beti vertikalean mantenduz.
Ondoren, euskarri bakoitzaren berezitasunen arabera sendotu ziren. Batzuetan, ariz-arizkako soldaduran den bidez, eta beste batzuetan lineko zintza itsaskorrarekin egindako adabakien bidez. Azkenik, esku hartze horiek iztukatzearekin eta hutsen berrez hartze kromatikoarekin amaitu ziren. Eta horrela, bukatzen dugu guk ere. Eskerrik asko guztioi etortzeagatik eta eskaini duzuen arretagatik. Galderarik badago, saiatuko naiz erantzuten.